Iruñera bidaltzen gaitu azken ordukoak, Iruñerroko Unibertsioaren inoizko ikuspegirik sakonena jaso du James Webb teleskopioak. Milaka galaxia gertzen diren irudi bat egin du. Teleskopioak azken 6 hilabeteotan hartutako irudi kosmikoen aurrerapen bat da. Gaur argitaratuko dituzte gainerako irudiak. Unibertsioaren ikuspegirik sakonena erakusten duen argazki bat egin du James Webb teleskopioak eta ikerlanean parte hartu dutenen astronomoen eta NASAko langileen esanetan orain artean lortutakoen artean unibertsoaren argazkirik zaharrena eta garbiena da. Atzo gauean egin zuten aurkezpena Etxe Zurian eta Joe Biden, Amerikako Estatu Batuetako presidenteak, azaldu zituen aurkikuntzaren nondik norakoak. Arratsaldeon guztioi, Errusiak Nord Stream 1 gasbidea itzi dio Alemaniari. Aurreikusitako mantentze lanak egin behar dira Nord Stream 1 gasbidean eta Alemaniako gobernua beldur da Moskuk aukera baliatuko duela berriro ez irekitzeko. Teorian, uztailaren 21 dira lan horiek amaitzekoak eta orduan hasi beharko luke gazak berriro Baltiko Nord Stream 1 bidez zeharkatzen. Kontraesanez betetako joko batean murgilduta daude Europako Batasuna eta Errusia. Alemaniaren energia iturrietako bat koloka dago. Errusiak Nord Stream 1 gasbidea itxi dio herrialde alemaniarrari. Alegia Errusiako gas esportatzaileak Gazpromek Alemaniara doan Nord Stream 1 gasbideko giltza itxi du. Hasiera batean mantentze lanak egiteko eten dute gas hornidura. Atzera begira jarriz Errusiak joan den ekainean gas horniduren ondoko 2 murrizketa iragarri zituen Nord Streamen bidez. Lehenengo 40%koa eta gero 33%koa. Turbinen azterketa teknikoren batean izandako arazoa medio. Printzipioz Errusiatik Alemaniarako horniduraren etenaldi hori 10 egunez luzatuko da. Uztailaren 21 goizeko lehen orduan berriz haste aurreikusita baitago. Baina Alemania orain beldur da ea Errusiak behin betiko eteten duen, izan ere larrialdi egoeran jarriko luke. Egoera gainera hainbat parametroren araberakoa izango litzateke. Hala nola Alemaniako gobernuak zein azkar eskura ditzakeen gas likidotuaren terminalak edo pertsona bakoitzak zenbat gas aurreztu dezakeen. Bitartean Austriak eta Italia jakinarazi dute Gazpromek hornidura murriztu diela. Zein da ordea arazoaren muina? Ukraina inbaditzagatik Europako Batasunak Errusia zigortu nahi duela eta badakiela zigorrik handienetako badela haren gasa erostari uztea. Baina hori egin ahal izateko aurretik bere gas biltegiak ahal bezain beste bete behar ditu neguan etxeak berotzeko, fabrike funtzionatzeko eta argindarra sortzeko nahikoa gas egon dadin. Eta horretarako ia derrigorrezkoa da Errusiako gasa, etorkizunez oso urrun batean erosina izango ez duen gasa. Bien bitartean Errusiak gerra ekonomiko bat deklaratu dioten herrialdeak gasez hornitzen ari da. Haiei laguntzen berarekiko mendekotasuna behin betiko hausten. Baina aldi berean gas horrek ematen dizkien diru sarreren beharra dauka bere kutxak betetzen dituen iturri nagusietako bat baita. Testuinguru honetan hornidura arazoek asko garestitu dute gasa Europako merkatuetan. Duela urtebete 21 euro ziren eta duela hilabete berriz 95 euro. Ordutik haren prezioa bikoiztu eginda neguan Europan gas eskasea egon daiteken beldurraren ondorioz. Gazik gabeko negu baten aurreikuspenaz mintzu dira Europan, ez baian da baina ea prezioak gehiago puzteko aitzakia izango daiteken. Mikel Otero, EH Bilduko legebiltzarkideak heldu dio gurean gaur gaiari. Kontua ez da bakarrik ea gas nahikorik egongo den, ze gerta daiteke Errusiako gasa ez etortzea eta beste leku batzuetatik nolabait ere eraman ahal izatea. Baina kontutan eduki behar da mundu mailan dagoeneko eskaintza eta eskaria dagoeneko tensionatuak daudela eta horrek ere mundu mailako prezioen igoera bat ekartzen duela. Eta agian Europak prezio kontu bat izango da, hau da, datorren neguan gasa egongo da, baina oso garesti mantenduko da, baina gero ikusten ari garen moduan beste herrialde batzuk bai gelditu daitezkela erregairi gabe edo gasi gabe ikusten ari garen moduan, ezta?
Bestaletik, Gasteizko Mercedes lantegiko zuzendaritza eta langile batzordea bildu dira lan hitzarmena berritzeko negoziazioari berriro heltzeko. UGT, Komisiones Obreras, Ekintza eta PIM sindikatuek joan den astean utzi zuten bertan bera greba elkarrizketa errazteko asmoz. ELAk, LABek eta ESEKak berriz, asteazkenerako, ostegunerako eta ostirerako deitutako lanostei eutsi diete. Dena dela, zuzendaritzak keinu bat egiten badu grebak bertan bera usteko prest agertu dira. Hala ere, gaurko bilera Mikel Díaz de Alda, LABeko ordezkariak adirazi dionez Amaikari, zuzendaritzak ezezkoa eman dio LAB, ELA eta ESEKak proposutakoari. Enpresak beti bezala gurekin irtuzen negoziatu nahi, behintzat guk prozatu dugunari ezezko eman diote, eta oin UGT Komisiones Ekintza eta PIMek proposamen bat helarazi dio enpresari, eta enpresa receso bat eskatu du begiratzeko eta erantzun bat emateko. Orduan beste receso batean gaude, eguneko 4. do eta zai, pero ematen du gaur bukatuko dela. Lan gatazketik lan osasunera, EAJak, EH Bilduk, PSEek eta Elkarrekin Podemosuk bat egin dute aumentoren biktimen funtsaren sorrera zalotzeko. PP ere lantaldean egonda, baina ez du parte hartu agerraldian. Azbia, Meri eta biktimen beste elkartei eskerrak eman dizkiete, haien bultadarik gabe ezinezkoa zatekelako bide hori egitea. Espainiako Kongresuko lan batzordeak bihar emango du aumentoren biktimen funtsa onartzeko azken aurreko pausoa. Ondoren, senatuaren berrezpena geldituko litzateke bakarrik. Espainiako gobernuaren eta EH Bilduen arteko akordio baten fruitua da funtsa. 25 milioi euro zornituta egongo da eta amiantoren biktimei, amiantoa erabil zuten enpresa desagertua dagoelako kalte ordainik jaso ezin dutenei eta euren familiei laguntzeko sortu duten. Ukrainako inbazioak eragindako egoerak modu zuzenean jo dituen enpresek Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza zuzenak jaso ahal izango dituzte. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako administrazioak martxan jarritako 20 milioi euroko funts bati esker. Enpresek 400.000 eurainoko laguntzak lortu ahal izango dituzte, beti ere baldintza jakin batzuk betez gero. Arantza Tapia, Jaurlaritzako ekonomia garapenerako sailburua. Jaurlaritzak gaur bere gobernu kontseiluan 20 milioi euro jarriko dituela onartu du, Errusiak Ukrainiari eraso egitearen inpaktua jasan duten enpresei laguntzeko. Errusiak Ukrainia eraso izanaren eraginpean dauden enpresei zuzendutako bultzatu izeneko programa, diru laguntza programa abian jartzea onartu dugu beraz. Enpresen berrezarpen ekonomikora zuzendu dira 20 milioi horiek, eta itzuli beharrek gabeko diru laguntzak izango dira. Enpresen bideragarritasuna eta nolabait baita ere jarraipena bermatu ahal izate aldera. Eta neurriz, Espainiako diputatuen kongresura salto eginda Pedro Sánchezek energia konpainientzako eta banku handientzako zergak iragarri ditu. Ezohiko irabazien gaineko zergen bidez, urtean 3.500 milioi euro bildu nahi ditu Espainiako gobernuak. Las dificultades de la mayoría no pueden ser las alegrías de una minoría y por eso vamos a poner en marcha un impuesto sobre los beneficios extraordinarios de las grandes empresas energéticas que recaudará 2.000 millones de euros al año durante los próximos 2 años. Y del mismo modo les anuncio, señorías, que el Gobierno aprobará un impuesto excepcional y temporal a las grandes entidades financieras que ya se están empezando a beneficiar de las subidas de tipos de interés. El Gobierno bonificará el 100% de todos los abonos de varios viajes para los trenes del servicio público de cercanías operados por Renfe. Serán gratuitos desde el 1 de septiembre al 31 de diciembre de este año.
Gaur asteartearekin hasi da nazioari buruzko eztabaida Espainiako diputatuen kongresuan. Espainiako gobernuko presidenteak klase ertain eta orokorrean langilei zuzenduta neurri berriak iragartzea espero da. Gaur egungo egoera ezoikoari aurre egiteko. Iñigo Aduriz, eldiario.eseko kastaria. Berriro ikusiko dugula nola Sánchez saiatuko den bere gobernuko neurriak saltzen eta PP nola oldartuko den horren kontra, ez? Eta azken finean da legegintzaldi osoan ikusi duguna, ez? Egia da, eztabaida honetan, bozeramaile bakoitzak denbora gehiago izango duela bere ideiak azalaretzeko eta esplikatzeko, baina nik ez dut espero berri askorik, ez? Gainera, nik uste eztabaida hau izten dela uztailaren erdian, denok nekatuta gauden momentu batean, bai politikariak eta baita biztanleak ere, azken urteak oso gogorrak izaten ari direlako alde politikoaren artean, eta lehen komentatzen genuen desprestigio horrek markatzen duelako gaur egungo politika, eta nik uste azken finean hori izango dela. Bestelakoan, brebatako zientzietako azterketa berarentzat 2 nota izango dituzte zehazkako ikasleek aurten. Lehena ofiziala, Frantziako hezkuntza ministerioko zuzentzaile erdaldunek emandakoa, eta bigarrena simbolikoa, Euskal Hirigune elkargoaren babespean zuzentzaile euskaldunek emandakoa. Gainera hori askoz ere altuagoa izan da. Joan den astean antolatu zuten zuzenketa Euskal Elkargoaren babesarekin, jakin behar da azken urteetan sortu den gatazkaren ondorio bat dela, eta gaur berean ere Peio Jojasugia zehaskako lehendakariak biziki ongi esplikatzen zuen. Blokeoa sortu da eta blokeo hori hausteko ekintza simboliko bat izan da, baina Peio Jojasugiak zion bestela, simbolikaz harago joan behar da gai honetan, eta naiz eta argazkia polita izan, naiz eta argazkiak erakutsi Frantziako hezkuntza ministerioaren argumentuek ez dutela inolako kanorerik, ez dutela inolako funtsik, pauso batzu aintzenago ere joan beharko da ondoko hilabete eta urteetan, simbolikan ezin delako gelitu. Évidemment, cette cérémonie est symbolique. Pour autant, elle est quand même politique. Elle se passe ici au siège de la communauté d'agglomération Pays Basque qui a pris la compétence linguistique, à la fois pour le basque d'ailleurs, et je le rappelle ici, l'occitan gascon. Donc nos 2 langues régionales sont ici soutenues. Et c'est la raison pour laquelle nous le faisons ici pour le basque, comme on pourrait le faire d'ailleurs pour l'occitan gascon. Il n'est pas normal aujourd'hui que cette épreuve de science ne puisse pas être tenue ou soutenue en langue basque. C'est le sens de la demande de CHK que l'on soutient aussi à la communauté d'agglomération Pays Basque. Gaizlatuta, Iruñera egingo dugu orain Salto San Fermin heltzeko. Kolpeak asko, baina adarkada bakarra. Horrelakoa izan da 2022ko San Ferminetako 6. entzierra. Arriskutsuak izateko ospea dute Badajosko Jandilla ganadutegiko zezenak. Hango zezen batek hil zuen lagun bat azkenekoz 2009ko San Ferminetan, baina beraien ohiko abieduran egin dute Iruñeko zezen plazarako ukuiluetarainoko bidea. 2 minutu eta 20 segunduan. Miriam de la Mata. Bai, gaur San Ferminetako 6. entzierroa izan da eta Jandilla ganadutegiko zezenek oso arin bete izan dute haien ibilbidea. Hain zuzen ere 2 minutu eta 20 segundutan. Momentu kezkagarriak ere bizi izan dira gaurko ibilbidean, hain zuzen ere horietako bat hemen udaletxe parean izan da, zezen batek emakume bat harrapatu duenean. Bestelako momentu kezkagarria plazarako sarbidean izan da, gizon bat adarra elastikotik harrapatu dionean eta metro batzuk aurrera eraman duenean. Momentuz eta lehen balantzearen arabera 5 hartatu izan dira, bat adarkatuta eta besteak kontusioekin. Babesibirako batzordeak jakinarazi duenez, Iruñeko sexu erasoa Mendilorri auzoan izan zen eta foruzengoa gerotakoa ikertzen ari da. Artean erasoa salatzeko Iruñerriko mugimendu feministak elkarretaratzea deitu du gaurko, arratsaldeko 5:30 Gaztelu plazan.
Bai, Sanferminek ere berri txarrak ekarri dituzte gurera, izan ere lehenengo 2 egunetan 4 atxiloketa egon ziren eraso sexistengatik eta igandean beste 2 salaketa egon zirela jakin izan dugu. 4 emakumek salatu dute Sanferminetan ziztadak jaso dituztela eta horren ondorioz zorabioak. Foruzaingoak ikerketa abiatu du sumizio kimikoko kasu horiek ikertzeko, momentuz emaitzek negatibo eman dute, baino hala ere Enrique Maia Iruñeko alkateak esan du egoera oso kezkagarria dela eta oso adi jarraituko dutela. Atzo bertan ere jakinarazi zen emakume batek bortxatu dutela salatu duela eta Iruñeko alkateak aurreratu duenez bortxaketa hori larunbat gauean izan zen Mendillorri auzoan. Gauzak horrela, Iruñerriko mugimendu feministak gaur 5:00 elkarretaratze zaratatxoa antolatu du Gaztelu plazan. Ahotzak Twitter bidez zabaldu duen bideo baten arabera, Sanferminen prozesioan sudurra hautsita zuen udaltzainak jo eta ondoren ukabilkada bat eman zien auzipetuak. Azke utzi dituzte Kuria kaleko istiluengatik atxilotutako 3. Denera 8 lagun atxilotu zituzten Sanfermin eguneko prozesioan udaltzenei eraso egitea egotzita. Bai, momentuz 8 dira atxilotuak Sanfermin eguneko prozesioan izandako istiluetan ustez parte hartzeagatik. Horietatik 4 iruindarrak dira eta bat tarragonarra. Enrique Maia alkateak ere adierazi du ustez udaltzango bati sudurra apurtu dion gizona atxilotuta dagoela eta hurrengo orduetan atxiloketa gehiago egongo direla ere adierazi du. Bada, Iruñeko jai handetatik Baionako festetara egingo dugu orain jauzi, izan ere, hilaren 27-tik 31 ospatuko dira eta 80. urtebetetzea ospatuko dute aurten gainera. Bien sûr, en prenant des dispositions les plus importantes possibles en termes de sécurité, notamment pour faire en sorte que la population puisse faire ses fêtes dans les meilleures conditions possibles.
Gaizatuta berriz sortuk eta Africa Unite Nafarroa elkarteak ekimen bateratua egin dute Bart, Irun eta Hendaia lotzen dituen Santiago zubian. Migrazio politika ankerrak eta oinarrian dagoen bide gabekeri guztia salatzeko. Nosotros supervivientes desde Iruña ni siquiera estamos a salvo sinceramente. Sabemos que tenemos a la policía encima nuestra. Supervivientes para gritar alto y denunciar esta injusticia y tantas otras, como el complot de los gobiernos occidentales que se apoyan unos a otros para seguir perpetuando su modelo económico, sustentando en las riquezas de África. Esta vez nos trae aquí la situación creada en el Bidasoa, en la frontera impuesta con Francia, porque consideramos que Francia es el cáncer de África. Y es precisamente Francia que nos impide la entrada en su territorio. La misma Francia que campa sus anchas en nuestras tierras y no lo hace de manera amistosa, ni solidaria, ni para buscarse de forma honrada su futuro, como nosotros y nosotras aquí. Gaur bete dira 25 urte Miguel Ángel Blanco PPko ermuko zinegotzia zauriturik aurkitu zutela Lasarten, buruan 2 tiro zituela. Etak baitu zuen 2 egun lehenago, 1997ko uztailaren 10ean, Eibarren. Blanco askatzeko euskal presoak Euskal Herriko espetxetara eramateko 48 orduko epea eman zuen erakundeak. Espainiako gobernuak uko egin zion baldintza betetzeari eta epea bete ostean, etako kidek tiroka egin zuten. Bi herritarrek topatu zuten Blanco oraindik bizirik zegoela. Abalantzia batean Donostiako heriotzera eraman zuten, baina han hil zen hurrengo eguneko ordu txikietan. Gertaeraren funtzean euskal presoen eta haien zerien aurka eraturiko sakabanaketa politika zegoen. Izan ere, 1990ko hamarkadeko tentsio gune nagustako bat izan zen espetxe politika. Bada efimerea aipatuta, espetxe politika aipatuta ere beste kontu bat. 15 giza kate egingo ditu etzerat euskal preso eta iheslarien zenide eta lagunen elkarteak abuztaren 7an, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Lapurdieko kostaldean. Salbuespen politikari stop etzean eta bizirik nahi ditugu izango da aurtengo leloa. Kilometroak biderkatuz neurtzen da sentimendua. Joan etorrien minaren distantzietan arakatuz etxekoak etxekoekin etxean kalean etxera maite zaituztegulako bai, behar zaituztegulako bai, etxean eta bizirik nahi zaituztegulako etxera maite zaituztegulako bai, behar zaituztegulako bai, etxean eta bizirik nahi zaituztegulako etxera. Politikatik gizartera bueltan, 2 sute handi piztu dira azken egunotan Araban. Dagoeneko 2 suteak kontrolpean dituzte eta testuinguru horretan, bero handiko baldintzetan Arabako Foru Aldundiak eguerdiko orduetan lanik ez egitea aholkatu du. Udane Arbeo. Temperatura altuekin batera zenbait sute piztu dira aste honetan Araban. Lehen sutea astelehen arratsaldean Gasteiz inguruko Mendozan piztu zen, uztabiltzeko makina batek eraginda. Bigarrena berriz Garaion piztu zen. Dagoeneko 2 sute kontrolpean dituzte. Hori hala, Araba alerta egoeran dago gaur ere. Suteak berriro errepika daitezkela aintzat hartuz. Orotara 140 hektare baino gehiago erre ziren. Garai hori dagokionez zerealez betetako 100 hektare inguru kiskali ziren bertan. 2 kasuetan uztabiltzeko makinen lanarekin lotu dituzte suak. Testuinguru honetan Aldundiak suteak saiesteko nekazaritza sektorearentzako gomendio eta aholkuak iragarri zituen iragan astean, bereziki uzta batzen ari den labore sektoreari zuzenduak. Gomendioen artean bero handiko baldintzetan foru erakundeak eguerdiko orduetan lanik ez egita aholkatu du. Bestalde makinekin bira emateko orduan mozketa plataforma altxatzeko gomendioa eman du, harriekin igurtzia saiesteko.
Nola nahi ere kontuan hartu behar da azken egunotan bero handia egiten ari dela. Gaur bertan 35 gradua gaindituko dira txoko askotan. Horiek ala alerta horia piztuta du larrialdi zerbitzuak, su arriskoa dela eta bihar ia Araba osoan alerta larena ezarriko dute muturreko temperaturak medio. Nafarroako gobernuak ere basoko sutengatiko larrialdi planaren lehen maila aktibatu du astelehen honetan. Bero boladaren eraginez garrak pizteko arriskoa lurralde guztian handia dela ohartarazita. Horrez gain Nafarroako gobernuak gogora ekarri du nekazaritza eremuetan basoetan eta larreetan makinen erabilera murriztuta dagoela. Hain justu udako bigarren bero boladan sartu gara. Temperatura altuak Euskal Herri oso astintzen ari dira, baina barnealdean nabarituko dute gehien, eta maksimoak 40 gradu ingurukoak izango dira asteburu honetan. Glaziaren azalera etengabe txikitzen ari dela ez da albiste berria, baina Dolomitetako marmoladan izandako hondamendiak prozesori muturrekoa dela, akaso geldiezina dela ulertzeko balio du. Bada Dolomitetan bezala Pirinioetan ere goi mendiak bizi duen zaurgarritasuna aipatu du Einaut Izagirre, glaziologoak Naiz irratian. Ez nuke zango adidez marmolan ikusi dugun irudirik aurkituko dugunik aneton, ez da emango horrelako zerak baten aurketik, ez dago lako jada zerak bat sortzeko izotz volumenik ez lodirarik, baina bai ikusten dana da, adibidez, lur geruzaren murrizketa oso antzeko izan dela Dolomitetan edo Pirinioetan, ekaina hasieran lurrez estabilitatzen glaziar hauek, Pirinioetan adibidez, ekaina erdialdea pasatzerako jada agerian agertzen hasi ziren, eta orain uztailean sartuta izango nuke lur geruza horren 1/40 baino gehiago desagertu dela eta izotza dela urtzen nahi dana, ez? Eta hortaz, nolabait agertzen zaigu izotz oso zarra, oso konpaktatu dagona, iaia fluxurik ez daukana, eta askotan bai kanpoiekin, pieletekin nolabait pintxatzeko nahiko zaila izaten dana, ez badauzkagu gure materialak ondo prestatuta, eta batez ere ez bagaude ondo entrenatuta edo ondo ezagutzak ez baldin badauzkagu eremu hauetan ibiltzeko oraingo baldintzetan. Eta besterik ez dura aldetik, zunek Rikirekin batera orain gutxi kaleratu duen Sunday abestirekin agurtuko zaituztegu. Gogoratu neoro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Onda izan. Esan nizun, etzin